Gure gizartean etorkizunari begira ditugun erronka ekonomiko, sozial eta ekologikoei buruz hizketan egin dugu, eta erronka horiei erantzuteko Eskualde mailan eta Euskal Herri mailan dauden iniziatiba interesgarriak ezagutu. Praktikan, lankidetzan, gizarte justuago bat, ekonomikoki sostenigarria eta autogestionatuagoa eraikitzen joateko. Gaurko ikastaruan Konfabrika konpartitu dut. Konfabrika kooperatibak sustatzeko eta ekintzailetza sozial kooperatiboa sustatzeko programa bada, eta baitxabe esplikatu ditut bertatik sortutako esperientzia batzuk, eta horrek ezagutzera. Lea Artibai, eskualdearen garapen ekonomikoan zerrezan handia dauke kooperatibak. Kooperatiba mailen elkartea daukagu osatuta eskualdean eta batez be bi proiektutan eitzen da lana. Lehenengokoa da kooperatiba berrian sorreran laguntzia, eta horretarako mentoring zerbitzua eta inbertsioetarako diru laguntzak emoten dabez. Eta bigarren proiektua da talentua sortu, mantendu eta erakartzeko egitasmoa. Hainbat ikastetxe, enpresa, kooperatibetako bazkidek danak elkarlanean lana eitzen dugu 6-18 urte bitarteko gaztiak eskualdeko kooperatibak ezagutu, berton dagozen teknologiak eta beraien arteko harremanak estutzeko etorkizunean begirako talentua berton gelditzeko egitasmo honetan. Debagoien 2030 ekimenaren helburua da eskualdeak dituen erronkei aurre egiteko kolaborazio eremu bat sortzea. Jatorrian eskualdeko kooperatibak egon die ekimen honen oinarrian, baina kooperatibak ez sortu gure daugiena da, arlo desberdineko eragileek batuko dituen proiektu konpartitu bat eskualdean gizartera aldaketa sustatzeko. Bizipoza elkartea komunitate zabal batek osatzen du, non oinarri nagusia 36 elkarte dian. Elkarte guzti hauek izaera bereziko gaiak lantzen dituzte, Euskal Herri osokoak dira, eta behar bereziak edo oraindik ere bete gabe dituzten eskubideak dituzten haur eta familiek osatutako elkarteak dira, eta bereiekin batea komunitatea osatzen dute bazkideek, babesleek eta boluntarioek ere. Denok elkarrekin, guztiontzat beharko lukeen herri inklusiboa eraikitzeko bidea egiten ari gea, euskeratik eta euskaraz.